Noiz eta nola sortu zen fanfarre Ardanbera de Uharte? Taldea hori 1983 urtean sortu zen, eta musika eskolaren, Hemengo musika eskola barruan sortu zen, eta alde batetik bertako irakasle zen Maria Jesus Vicente, nire ama, izan zen sustatzaile nagusia, ez? Eta taldean sartu ziren Maite Azanza akordeoiarekin, Luis Grande ere akordeoiarekin, Mertxe Oloriz txirularekin, eta gero ere bombardino baten beharra sortu zen Torren Iraita, Jokin Azparren sartu zen ere bai. Partaide asko pasatu dira fanfarretik, baina gaur egun mantentzen dira hor sorreran egon ziren hiru parteide, ez? Jokin Azparren, Iraita, Maria Jesus Vicente eta Maite Azanza. Zeintzuk izan dira taldearen lehen parteideak eta sortzaileak? Esan bezala, aipatu ditudan 5 parteide hauek, eta gaur egun, esan bezala, horietako 3 jarraitzen dute, ez? Nola aldatu da taldearen konposizioan urteetan zehar? Pertsonaldetik, jende asko pasatu da, ez? Mantentzen dira, hasieran egon ziren, sortzaileetakoak sortzaileen artean 3 mantentzen dira, baina jende asko pasa da. Baina musika tresnaldetik saiatu gara taldea mantentzen, ez? Txirula, akordeoiak, biolina, bombardinoa, flauta ere bai. Beranduago ere klarineta sartu zen, eta gero perkusio musika tresnak, ez? Bonboa eta kaxa batez ere. Bonboa eta txindatak eta kaxa. Pixkat, eredu bezala, garai horietan batez ere iparraldean zeuden beste fanfarre batzuk izan genituen, eta baita, adibidez, xut ala izugarri bezalako fanfarreak, ez horiek izan ziren pixkat, eredu gisa hartu izan ziren taldeak. Zein dira fanfarre Ardanberaren historiako une garrantzitsuenak? Sorrera aparte, esango nuke, 20. urterrenean ekitaldi bat antolatu zen, hemengo kiroldegian, 150 pertsonek parte hartu zuten, musikariak, dantzariak, dantza talde ezberdinetako kideek parte hartu zuten, baita ere Don Ibane Garaziko nekezari abesbatzak, eta gero oso garrantzitsuak izan dira, hainbat jaialditan, folklore jaialditan, batez ere, egin izan ditugu ekitaldiak, ez? Batez ere, Nafarroan zehar egin izan dira aktuazio asko, baina batez ere, pixkat inflexio puntu bat izan zen, Biarnoko Frantziako eskualdean dagoen Oloronen antolatzen den Pirineotako jaialdia, ezta? Hor, hau folklore jaialdi bat da, nazioarteko folklore jaialdi bat, eta mundu osoko taldeak joten dira, eta horri esker sortu ziren munduan zehar beste jaialdi batzutan parte hartzeko aukera. Egia esan, fanfarreak duela gutxi arte munduko 4 kontinentetan parte jo izan du. Europan, Frantzian, Alemanian, Bulgarian, Albanian parte izan du. Afrikan, Ugandan jo izan du. Amerikan, Kanadan, Argentinan eta Mexikon, Kuban ere bai. Eta Asian ere Taiwanen. Eta 2018an aukera izan genuen, falta zitzagun kontinentean izan genuen jotzeko aukera, ez? Eta hori izan zen Tahiti, ez? Ozeanian dagoen uharteak dira, Frantziaren menpe daudenak, eta jotzeko aukera izan genuen, han antolatu zen folklore jaialdi batetan. Nola hasi zen taldeak musika tradizionala biltzen eta antolatzen?
Pixkat, zera batetan, transkripzioak egiten, ez, hemengo folklorean ohikoak diren melodiak pixkat eskuz idazten, ez, pixkat beranduago oso garrantzitsua izan zen, ez, Manuel Turriasek egin zituen moldaketak, ez, 1997an zendu zen konposatzaile hau, oso ezaguna da, San Fermietan asko jotzen diren musiketako konposatzailea izan zelako, eta berak fanfarrarentzako moldaketa asko egin zituen. Ez gero denborarekin taldean sartu izan ziren beste parte batzuk ere moldaketak egiten hasi ziren, eta batez ere bi aldietatik, ez, Turriasek egindako moldaketak eta taldean dauden partaidek egindakoak, ezta. Zeintzuk dira fanfarre Ardaberaren helburu nagusiak? Gure folklorea sustatu, ez, batez ere hemengo folklorean ohikoak diren musikak egin, baita ere beste erakunde batzuekin harremanetan egon, ez, horretarako dantza taldeekin eta batez ere dantza taldeekin eta beste zenbait erakunderekin. Batez ere hori da helburua, ez? Baina beste musika mota batzuk ere jorratu izan ditugu, bai? Nolakoa da taldearen eguneroko funtzionamendua? Hasieran, astean 3 entsegu egiten ziren, gero, bolada desberdinak izan ditugu, ez? Astean behin etxeetzera pasa izan ginen, bi egunetara. Gero pixkat inflexio puntu bat izan zen, pandemia garaia, ez? Batez ere itxialdi garaia. Pixkat gauzak gelditu ziren. Eta, baina poliki-poliki joan gara berriro normaltasunera itzultzen, eta, orain batez ere, ekitaldi bat daukagunean antolatzen ditugu entseguak, ez, ekitaldi hori prestatzeko. Nola antolatzen dira taldearen entseguak eta prestaketak? Normalean, denok batera entxeatzen dugu, ez, baina batzutan ere, talde txikiagotan, lantzen ditugu abestiak. Ikusi behar da, batez ere, datozen ekitaldietara begira antolatzen dugu, ezagutzen ditugu besteak baldin badira, pixka azkarrago da, errepasa dezakegu ditugu gauzak, hemen pixka zuzenketatxoak egin, baina hori azkarrago da, baina gero abesti berriak jorratu behar baditugu, pixka denbora gehiago pasa behar dugu abesti egin, ez? Antolatu behar dugu pixka zenbat denbora pasa behar dugu atal bakoitzean. Zein dira taldearen finantzazio iturri nagusia? Batez ere, ekitaldietan ez jasotzen dugun dirua. Diru laguntzaren bat jaso izan dugu, bagian antolatu izan dugu jaialdi baterako, baina azkenean jaialdiak antolatzeko nahiz eta diru laguntza jaso, gero guk ere jarri behar dugu diru bat eta pixka zailagoa izaten zen, ez? Baina egunerokotasunean batez ere hori ekitaldietan jasotzen dugun, ordaintzen duguten dirua, ez? Nola kudeatzen da taldearen agenda eta emanaldiak? Emanaldi bat emateko aukera sortzen denean, data hori taldekide guztiekin partekatzen da, eta ikusten dugu ze aukera dagoen guztiek ahal duten, ala ez. Normalen asteburutan izaten denez, ahal izaten da. Gerta daiteke agian ekitaldi zehatz baterako ezin izatea, baina hori izaten da, guztiekin harremanetan jarri, eta ikusi posible den, eta orduan aurrera egin. Zein eremu geografikoetan aritzen da gehien bat fanfarreen Ardabera? Batez ere Nafarroan, gero ere Euskal Herrian zehar, baina, lehen esan dugun bezala, 5 kontinentetan ibili izan gara, ezta? Asko izan dugu, Espainian zehar, Portugalen ere bai, Frantzian, Alemanian, Europan zehar, Afrikan, mundu osoan zehar, ezta? Zer nolako harremana dute beste herrialde eta eskualdekin? Kolaborazioak egin izan ditugu, askotan iparraldean Don Ibane Garaziko nekezari abesbatzarekin, beste zenbait dantza talderekin, saiatzen gara beste
dantza taldeak, abes batzekin, elkarlanean ibiltzea, pixkat gure musika zaratako gauza gehiago egiteko. Zeintzuk dira taldearen ezaugarri bereziak Euskal Herriko bere fanfarrekin alderatuta? Nik esango nuke batez ere, iraunkortasuna, ez? Oso zaila da talde batek denboran zehar, talde bat denboran zehar mantentzea. Oso zaila da astero entzaiatzea, besti berriak lantzea, eta azkenean ez gara talde profesional bat, orduan nik uste oso, talderik pasaden jende guztia oso gustora gondela, baina gero badelan kontuak eta kontu ezberdinak, eta azkenean, hori izaten da pixkat, ez nik uste, hori, 1983tik nahiz eta kideak aldatu, mantendu izan garela, ez? Hori, talderen bat gehiago gongo da, baina hori nik uste, gure ezaugarri nagusia, ez? Nola eragiten du taldeak bere komunitatean eta inguruko kulturan? Saiatzen gara bertako taldekin harremanetan jartzea, ez? Uharten, adibidez, hemengo Hortzondo dantza taldearekin lan izan dugu, gero beste herri batzuetako dantza taldeekin, ez? Berrizarkoarekin, Oberena dantza taldearekin. Saiatzen gara, hemen uharteko ekitaldietan egun berezietan parte hartzen, ez? Uharteko jaietan, uharteko egunean, olentzero egunean, eta horrela saiatzen gara, gure inguruarekin, pixkat lan egiten, ez? Zer nolako eragina dute taldearen musika eta dantza saioek? Nik uste, ekitaldi bakoitzak, pentsarazten digu ez, nola atera den, pixkat ikustarazten digu, zer daukagun hobetzeko, zer atera den ongi, ez dakit hortik joan galdera, Zeintzu dira fanfarre ardanberapen epe laburreko erronkak nagusiak? Batez ere, jotzen jarraitu, ez? Pixkat, pandemia eta gero, poliki-poliki bada ere, joan gara pixkat berreskuratzen, pandemia aurreko ekitaldi kopuruak eta entseguak, ez da? Orduan, batez ere, gure epe laburreko erronka nagusiena hori da, ez? Pixkat horretan ari gara eta lortu dugu, nik uste, hori mantentzea pixkat. Zer planak eta helburuak dituzte etorkizunerako? Batez ere jotzen jarraitu eta gure folklorean eta guk bakarrik eta beste talde batzuekin elkarlanean gure folklorea sustatzen jarraitu. Nola aurreikusten du taldeak bere etorkizuneko garapena? Pixkat, horretik esan dudan bezala, ez? Momentuz jotzen jarraitu, Nafarroako Dantza Federazioarekin elkarlanean jo izan dugu zenbait dantza topaketetan, ez? Dantza Federazioak antolatzen dituen topaketa hauetan. Eta, jotzen jarraitu eta gure folklorea sustatzen jarraitu. Zer nolako estrategiak erabiltzen ditu taldeak bere jarduerak hobetzeko eta zabaltzeko? Batez ere gure artean hitz egin eta pixkat ikusi nola hobe ditzakegun, ez? Entseguak eta ekitaldietan ahal izan diren akatsak, hitz egiten dugu eta ikusten dugu nola zuzen. Eta zeintzuk dira taldearen finantzazio eta kudeaketa arloan aurkitzen dituzten zailtasunak? Egia esan ez daukagu gastu kopuru oso handia, baina batez ere gure esan dudan bezala, ez, finantzazio iturri nagusia da, ekitaldietan jasotzen dugun dirua. Gero badibidez, folklore jaialdietan, atzerrira goazen jaialdietan ez, normalean antolakuntzak ordaintzen duena da, bertan egonaldia, ez da, lo egiteko tokia eta janaria jartzen du. Baina bidaia, bakoitzak ordaindu behar du. Hori da aurkitzen dugun agian, zailtasun nagusia, ez? Bidai horiek ordaintzeko aukera. Nolakoa da emakumeen parte hartzea fanfarre ardaberan?
Ba, egia esan hasieratik normaltasun osoz egon da emakumea, sortzaile, pixkat proiektuaren bultzatzaile emakume bat izan zen, eta bai hasieratik, bai historian zehar eta bai gaur egun, egia esan gizon eta emakumeen kopura nahiko orekatua da, orduan horretatik, bai, normaltasun osoz bai. Bai. Nola sustatzen du taldeak genero berdintasuna eta integrazioa? Egia esan ez du gauza berezirik egin behar izan, ez? Hori esan dudan bezala, naturaltasun osoz, gizonak eta emakumeak ditugu taldean, orduan ez dugu behar gauza berezirik egin behar izan. Zein paper jokatzen dute emakumeek taldearen antolaketan eta jardueretan? Gizonek bezala, ez? Pixkat entseguak pixkat kudeatu, moldaketak egin, eta pixkat hobetu beharreko gauzak, hor pixkat proposatu, ez? Zer egin daiteken gauzak hobetzeko. Nola aldatzen da emakumeen parte hartzea urtetan zehar? Nik uste, gizonen alza, ez? Mantendu da pixka bat, funtzio ezberdinak edo egiteko, pixkat ekitaldiak kudeatu, udal batek, ala erakunde batek deitzen bagaitu, pixka gero antolatu beste taldekideekin partekatu noiz izango den ekitaldi hori, pixkat horri begira ze entseguak egin behar diren, eta gero entseguetan egin behar den pixkat antolakuntza, hori pixka guztien artean egiten dugu orduan. Zer ekimen edo programak dituzte emakumeen parte hartzea areagotzeko? Esan dudan bezala, ez dugu ezer berezirik egin, egia esan, hasieratik emakumeen parte hartzea, hori oso naturalki present izan dugulako. Zeintzuk dira taldeak antolatzen eta parte hartzen dituen jarduera nagusia? Batez ere, udaletatik eta deitzen gaituzte, ez? Herri desberdinetan jotzeko, uharteen adibidez jaietan jotzen dugu, olentzeroan, uharteko egunean, gero udari ongi etorri emateko ekitaldi egunean. Gero, esan duen bezala ere, Nafarroako Dantza Federazioak antolatzen dituen dantza topaketetan parte hartzen dugu. Beste zenbait dantza taldeek antolatzen dituzten ekimenetan parte hartzen dugu. Adibidez, Berriozarko dantza taldearekin duela hilabeteatzu Galiziara joan ginen. Gero berena dantza taldearekin ere zenbait ekitaldi egiten ditugu, berenan bertan antolatzen diren gauzetan edo sortzen diren ekitaldietan. Zer nolako harremanak dituzte beste musika eta dantza taldeekin? Esan dudan bezala, orain batez ere, berena dantza taldearekin, Berriozarko dantza taldearekin, harremanetan ibili gara, gero garaibetetan ere, Nekezari abesbatzarekin, Nafarroako Dantza Federazioarekin, saiatzen gara beste talde batzuekin, elkarlanean ibiltzen, ekitaldiak antolatzeko. Hemen uharteko egunan ere Hortzondo dantza taldearekin ere aritu ginen, saiatzen gara beste talde batzuekin elkarlanean ibiltzen. Nola laguntzen du taldeak beste elkarteekin kultura ekitaldiak antolatzen? Nola laguntzen dugun guk? Pixkat, elkarlana batez ere da, dantza talde batekin adibidez, beraik proposatzen dute zer dantzatuko duten, orduan, guk alde horretatik, zertu gara, beraiekin, pixkat entzaiatzen, ikusten, nola, ze dantza joko ditugun, ikusi behar dugu gure repertorian dauden ala ez, eta horrela ez bada, landu behar ditugu, entseguetan landu behar dugu pixka gehiago, dantza berri horiek, alagian gutxiago jotzen ditugun abesti horiek. Ze harreman dute erakunde ofizial eta administrazioarekin? Gari batetan adibidez Nafarroko gobernuarekin batez ere kultur ekimenean parte hartu izan dugu askotan, udalekin, adibidez, uharteko udalarekin, esan dudan bezala ez, hainbat ekitalditan parte izan dugu, uharteko hainbat ekitalditan, gero adibidez herri berrin antolatzen den
mahatxustaren egunean, ez, ardoaren jai horretan, bai, pixkat hori, erakundeekin, normalen erakundeak jartzen dira gurekin harremanetan, zenbait ekimenetan edo ekitaldietan parte hartzeko. Nola laguntzen die erakunde ofizialek taldearen jardueretan eta proiektuetan? Bai, batez ere, ekitaldi bakoitzean jasotzen dugun diruarekin, ez? Horri esker, gero finantza ditzakegu beste ditugun gastuak, ez? Nola erabiltzen ditu fanfarre Ardanberak teknologia berriek bere jardueretan? Bai, gu azkenean talde honetan ez dago musika tresnak, nolabait esatari tradizionalak dira, ez dago zer elektrikorik, orduan alde horretatik jotzeari dagokionez, ez dugu orain arte teknologiaren erabiltzeko beharrik ikusi, ez? Bai, teknologia batez erabiltzen dugu, partiturak egiteko garaian, ez? Lehen, hasieran, ez? Eskuz idazteko, ez zegoen besterik, ez? Baina gero, badaude zenbait programa, partiturak prestatzeko. Batez ere, alde horretatik erabiltzen dugu teknologia. Zein adimen artifizialeko tresnak erabiltzen dituzte musika moldaketak egiteko edo entseguak errazteko? Bai, orain arte egia esan ez dugu adimen artifiziala erabili, ez dugu hori erabiltzearen beharra ikusi, etorkizunean, epe laburrean ala epe ertainean ikusiko bagenu gure helbururen bat betetzeko baliogarria dela, erabiliko genuke, baina momentuz ez dugu erabiltzearen beharrik ikusten. Nola eragiten du teknologia berriek taldearen funtzionamenduan eta emaitzetan? Bai, batez ere, esan duan bezala, teknologiak, ez dakit teknologia berria direnik esan ezekogun, aspaldiko teknologia delako, ez? Partiturak egiteko garaian, ez? Askotan, eskuz idazten direnean, egiten duenaren arabera, ez nik ez daukat oso idazketa oso ona, orduan zailago da ulertzeko, ez? Baina ordenagailuarekin egitean, horrek asko errazten du partitura horien irakurketa. Ze aplikazio edo software erabiltzen dituzte taldeko kideekin komunikatzeko eta jarduerak antolatzeko? Bai, batez ere WhatsApp erabiltzen dugu, adibidez ekitaldi sortzen denean, WhatsApp taldean partekatzen da noiz izango den, zer dutan, eta horrela ikusten dugu taldeko partaideek alduten, ekimen horretan parte hartutzaketen, eta horren arabera antolatzen ditugu entseguak. Nola erabiltzen dute teknologia taldearen jarduerak promozionatzeko eta zabaltzeko? Egia esan, pandemia baino lehen Facebooken erabiltzen genuen, pixka gehiago, egiten genuena pixka gehiago zabaltzeko, baina gero pandemia garaia eta ondorengo garaietan pixkat hori alde batera geratu da. Pixkat berreskuratu nahi dugu, baina gaur egun pixkat utzita daukagu. Eta zein nolako erronkak eta aukerak aurkitzen dituzte teknologia berriak erabiltzean? Bai, gure agian gure jarduerari dagokionez agian, ez hainbeste, esan dudan bezala ez daukagu musika tresna elektrikorik, orduan alde horretatik ez daukagu behar handia teknologia erabiltzeko, batez ere esan dudan bezala partiturak egiteko erabiltzen dugu. Eta agian, sare sozialei esker, nik uste, hori tresna ona da, pixkat egiten duguna, zabaltzeko eta gehiago ezagutarazteko. Nola sustatzen du taldeak bere jarduera eta emanaldiak publiko zabalari? Eta ez saiatzen gara, egunkarietan agertzea, komunikabideetan, gero saiatzen gara antolatzaile bakoitzak, pixkat beraiek ere pixkat zabaltzea, antolatu duten ekitaldia, eta gero, esan bezala pixkat sare sozialena pixkat albo batera geratu zen, baina saituko gara berreskuratzen eta alde horretatik ere zabaltzen.
zein kanal eta plataforma erabiltzen duzue komunikatzeko eta zabaltzeko? Bai, esan da bezala, sare soziali dagokionez, batez ere Facebook, bai? Eta gero ohikoagoak diren komunikabideak, ez? Esan da bezala, prentsa, irratia, bai? Zer estrategiak erabiltzen dituzte publiko gazteari iristeko eta erakartzeko? Ez dugu estrategia berezi bat erabiltzen adin zehatz batengana hurbiltzeko, ez? Agian, saiatu beharko ginateke hori gehiago sustatzen, ez? Zaki sare sozialen bidez edo ze motatako estrategiarekin, baina bai, agian, saiatu beharko ginateke. Zein dira taldearen komunikazio arlo helburuak eta estrategiak etorkizunerako? Bai, esan bezala gehan pixka gehiago gure sare sozialetan daukagun presentziaz pixka areagotu. Eta bai, baina ohikoak diren komunikabideak ahaztu gabe. Nola sustatzen du fanfarre Ardanberak belaunaldi gazten parte hartzea taldean? Bai, duela urte batzuk, fanfarre txiki bat sortu zen, eta zenbait kide sartu zinez, gehienak alustu guztiak uhartekoak gainera, eta beraiek fanfarrean lantzen dugun errepertoria lantzen zuten ere bai. Eta joeteko guztiak pasa ziren fanfarretik, joetako batzuk oraindik gaur egun mantentzen dira. Adibidez, taldean baditugu 18 urte baino gutxiago dituzten bikide, askoz gutxiago, berez? Eta, bai, alde horretatik, baditugu gaur egun fanfarrean adin talde desberdinetako jendea, ez? Orduan, nik uste horrek pixkat bermatzen duela etorkizunean fanfarreak jarraitzen. Zeintzuk dira taldean gazten inplikazioa areagotzeko erabiltzen dituzuen estrategiak edo ekimenak? Ez dugu estrategiaren bat erabiltzeko beharrik izan, azkenean gazteak sartzen direnetik ere ezain gazte direne inplikazio maila berdinera iristen direlako. Orduan, alde horretatik, pozik gaudez, gazteak sartu eta berehala daukaten inplikazioarekin. Zer nolako oztopoak aurkitzen dituzue gazten inplikazioa lortzeko eta nola gainditzen dituzue? Nik uste ez dagoela oztopo berezirik, ez? Esan duan bezala, hasieratik sartzen direnetik inplikazioa erabatekoa izaten da. Izan daiteke ez, gazteagoak diren artean, agian kirola egiten dute, beste jarduera batzuk, eta agian beste jarduera horiek agian oztopo dezakete taldean izan dezaketen inplikazioa, baina normalean ez da horrela izaten. Eta nolakoa da gazten erantzuna eta partaidetza taldearen jarduera eta ekimenetan? Esan da bezala, erabatekoa ez, sartzen direnetik, oso murgilduta dauden taldean antolatzen ditugun gauza guztietan. Zein rol eta erantzukizun hartzen dituzte gazteek fanfarre Ardanberrean? Poliki-poliki, ezain gazteak dituzten berdinak, ez? Agian sartzen direnean, mugatzen dira, eta ez da gutxi, ez? Partiturak ikastera, eta entxegutara etortzera, eta ekitaldietara ere etortzera. Eta gero poliki-poliki beste kudeaketan ere sartzen dira. Zer ekintze edo programak proposatuko zenituzkete gazten inplikazioa hobetzeko eta taldearen integrazioa sustatzeko? Bere garaian, esan den bezala, fanfarre txikia geneukan, eta horri esker, gazteagoak diren kide batzuk ditugu gaur egun. Eta beste aukera bat hori izan daiteke, ez? Ikusten badugu ez dagoela bermatuta fanfarrearen etorkizuna, agian fanfarre txiki bat sortzen saiatu. Espazio virtualak elkar eragiteko, lan egiteko edo gizartaratzeko sortutako ingurune digitalak dira. Benetako tokiak simulatu edo erabat irudizkoak izan daitezke eta metabersoan eta lineako beste plataforma batzuetan erabili ohi dira.
Espazio birtualetan pertsonak bileretara joan daitezke, ekitaldietan parte hartu, proiektuetan lagundu, jolastu, ikasi, sozializatu eta transakzio komertzialak egin. Errealitate birtuala erabiltzaileak ingurune tridimensionaletan murgiltzen dituen teknologi bada, espazio birtuala berriz jarduera espezifikoak egiten diren bidimensio edo hirudimensio inguruneak izan daitezke. Errealitate birtuala espazio birtualetara sartzeko modu bat izan daiteke. Erronka batzuek arazo teknikoak dituzte, hala nola konektibitatea eta errendimendua, baita pribatutasunari eta segurtasunari buruzko kezkak ere. Ikaskuntza kurba bat ere behar da ingurune horietara egokitzeko. Bai, espazio birtual askok personalizazioa ahalbidetzen dute eta erabiltzaileei diseinua, altzariak eta ingurunearen itxura bezalako elementuak aldatzeko aukera ematen dute, haien beharretara eta lehentasunetara egokitzeko. Zer nolako ensaio motak egiten dituzue eta nola antolatzen dira horiek taldearen helburuak lortzeko? Esan duen bezala hasieran, garai desberdinak egon dira, ez? Batzutan astero 3 entxegu, batzutan astean entxegu bat, gero beste batzutan entxeguak antolatzen ditugu gehiago hurrengo ekitaldian pentsatuta. Gaur egun horretan ari gara, ez? Batez ere hurrengo ekitaldiari begira. Ikusi behar dugu batez ere, ze ekitaldi horretan zerio behar dugun, ez? Agian abesti asko gure repertorian daukagu eta normalean jotzen ditugu orduan, errepasatzearekin nahikoa izaten da, baina gero izaten ditugu gutxiago jotzen ditugun ala berriak diren abestiak. Orduan abesti horiei denbora gehiago eskaini behar diogu. Saiatu behar gara alde batetik bakoitzak bere zatia ongi ikasten eta orduan entxegura iristean, denon artean poliki-poliki abesti horiek jorratzen goaz. Nola erabiltzen dituzue teknologia berriek ensaiotan eta zer onura ekartzen dizkizuete? Entxegutan batez ere partiturei dagokionez, ez? Hori berez ez da entxeguan, baizik eta lehenago egin den lan bat, eta onura esan dudan bezala, ez? Idazketa errazagoa, irakurketa errazten du, errazago ikasten dira partiturak. Zein teknologia edo adimen artifizial tresnak erabili dituzue azkenaldian musika prestakuntzan edo interpretazioan hobetzeko? Lehen esan da bezala, adimen artifiziala momentuz ez du erabiltzaren beharra ikusi, ez? Ikusiko dugu etorkizunean. Eta gero teknologiari dagokionez, esan dudan bezala, ez? Partiturei dagokionez. Bestalde, hori, partiturak ordenagailuan egitearen beste abantaila bat da, hor gordeta izan ditzakegu, ez? Askotan paperean idazten dugun zerbait, papera galdu daiteke, eta ordenagailuan beti ere behar bezalako segurtasun kopiak egiten, baina hor gordeta ditugu, orduan errazagoa da gero aspaldi jotzen ez dugun partituraren bat aurkitzea. Nola ikusten duzue adimen artifizialaren erabilera musika talde batean eta zer etorkizuneko aukera edo erronka aurreikusten dituzue? Gurea bezalako talde batetan zaila ikusten dut, ez? Adimen artifiziala sartzea behintzat, ekitaldietan, ez? Esan dudan bezala ez dugu musika tresna elektronikorik eta bilatzen dugu soinua, ez da pixka soinu tradizional bat. Betiko, ohikoagoak kakotxen artean diren musika tresnekin. Agian musika tresna elektronikoak erabiltzen dituzten taldetan baliagarri izango da. Nik gutxienez gaur egun ez dut ikusten ze behar ase ditzakeen, ez? Agian etorkizunean erabiligarria izan daiteke, baina gaur egun ez dugu ikusten. Mila esker eta azuei, Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.